Zergatiken presoen eskubideen alde, kontatu nirekin. Gazte asamblea nahi ditugulako, kontatu gurekin! Bidea egiteko hauxe da modua, urtarrilak 7an Bilbon hitzordua. Tralalailailai, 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 urtarrilak 7an Bilbon hitzordua. Kartzela guztu karrika betetzeko. Kontatu nirekin! Itungo herria ere han egonen da. Kontatu gurekin! Bueno, majos, badakizu, nire bibora. Gure personalde, nahiko da! Dios! Zikidan zaldea, Bilbona honen da. Kontatu gurekin! Dona Maritarrek ere etxean nahi ditugu. Kontatu gurekin! Etxean eta bizi nahi ditugulako, kontatu gurekin! Kontatu nirekin! Etxean nahi ditugulako guztiok Bilbora. Kontatu gurekin! Kaleak bete, kartzelak ustutzeko. Kolosala izango da! Kontatu gurekin! Itxundarrak ere, zikon egonen gara. Arras, deno Bilbora, deno Bilbora. Deno Bilbora.